Gusanek agiribidez adierazi duenez, 100.000 sinaduratik gora batu dira Bakiotik Gaztelugatxera bidean eraikitzekoa den parkin proiektuaren kontra. Gusanek esan du SOS Gaztelugatxe plataformari emango diola protagonismoa eta hori dela eta Gusaneko kideak Bakio bai plataformako eragileekin batu dira Bakion. Gaztelugatxen inplikaturiko erakunde eta eragile guztien artean irtenbide bateratu bat eta bitartekaritza lana eskaintzeko. Gusanen arabera, Bizkaiko Foru Aldundiak €1.000.000 alperrik gastatu nahi ditu eta gainera ondarearen kontra biztanleen iritzia jaso gabe. Gusanen hitzetan, paisaiak bere zentzua galtzen du kudeak eta txarraren emaitza den turismo esplotazio bortitzaren ondorioz. Halare, Gusan itxaropentzu agertzen da, euren hitzetan Bizkaiko Foru Aldundiak esan du pentsatu egingo duela azkenean zer egin udako turismo kanpaina aztertu ostean.